7 urte eta erdi hauetan ibili gara berrizten eta lanean, eta egia esan heldu da sariaren eguna eta pozik. Eguneroko gauza izaten da lana eta lana, gaur ere ona etorri naiz ni denon representazioan sari hau jasotzera, baina jarraian noa berriz jatetzerantza eta lanean jarraitu eta gehiago badatoz ondo eta bestela gu posi, baina gu gure erronka badaukagu, hasi que horretan dardaigu. Egia esan geroa eta jente gehiago etortzen da batez be atzerritik gastronomia dela eta Euskadira, eta kontuan izan behar da, estatuan dauden 7 Michelin izarretatik 4 Euskadin dauzkagula, beraz uste dut esplotatu beharreko gauza dela, eta jentea horrekin badator, atraktibo gisa erabili beharko dela. Words hit my ear.